Zer dugu gaztiak, hementxe, Gari Infernu, eta kasu honetan granjako mapan gaude, bai, transiteko granja mapa, superviventzia modoan, eta esplikatuko dizuet edo azalde duzuet nola egiten dudan nik hemen nire partidatxoa, galek ez estrategia erabiltzen duan, hemen pixka bat lerdoren egiten, baina tira, beti ez lardun ez da, eta horrenengo gauza gartxitxuna, puntu batzuk lortzea da, horrenengo perka erosteko, kasu honetan magia porraz, horrenengo ronda pasatu dugu, eta bai, zombi bat, ez. Hor korte bat egon da, mosketa da, editatuta dago bideo. Tortxe ikusi duzue, nola hartu dugu quick revive-a, bazpare, inungo failik egiten baldin badugu beste aukera bat izateko, jarraipena, alegia jarraitzeko, ez da? Jarraipena egiteko. Hemen ikusten duzue, beste korte bat egon dela, eta kasu honetan hirugarrengo rondan gaude dagoeneko, eta puntu batzuk egiten ari nintzen, hori naiz, urrengo perka erosteko kasu honetan, izango bela Juggernauta, hemen pixka bat zombiekin txoropitoaren egiten, nola ez, nire estilora, eta esan behar dizuet, hau da nik erabiltzen dudan estrategia, alegia, nola hasten dudan nik partidak hemen beti. Bai superviventzia moduan eta bai pena moduan, eta puntu batzuk gehiago lortuta, hemen kaja misteriosoa, kaja magikotikan arma bat edo beste lortzeko aukera hartu nuen, kasu honetan suerte pixkat izan dut nuen edo lo que sea, eta hammerra eman digu, beraz jarraipena egingo dugun estrategia burutzeko arma ezin hobea izan dugu. Hemen laugarren ronda pasatuko dugu eta pasillo honek du garantzia nik erabiltzen duen estrategian eta jende asko erabiltzen duen estrategia da. Oso estrategia kanperoa da hasiera, baina gero ikusiko duzuen nola egiten den divertigarriagoa eta baita ere pixkat akojonantiagoa, ez da? Bueno, ez hori ez existitzen, baina euskaltzaindia gonartuko ekin noiz bait. Hemen hirugarren perka erosi du, kasu honetan nik erosten duen hirugarren perka izan da doble tiro eta jarraipenean puntu gehiago lortuta, nola dago, atako zeitek. A ber, joder, askarroa errekargatzeko, ez da? Bate, no niseko daten perkan izan da. Speed cola, egarki gari. Jode, bakasi jo gehiagik bitu. Eta hemen pixka bat lerdoren egiten ari naiz, kutxioarekin, hortxe ikusi duzun bezala, kalabera bain nuen. Eta hemen estrategiaren zatia nola burutu den ikusiko zue, kasu honetan behatzigarrengo rondan hasiko gara, hori da, behatzigarrengo rondan hasiko gara, eta estrategia aurrenengo 15 ronda arte, hau da, hemengo balkoia, hemengo ate hori kontrolatzea, eta atzetik etortzen zaizkigun zombiak ere kontrolatzea, eta gogoratzen duzuen bezala, mapa honetan, zati honetan, hiltzen baldin badituzuen zombi guztiak errespauna ere bertan egiten dutela, eta horko pasilloa ez dutela inoiz moztuko. Eta hori izango da gure estrategiaren funtsa edo zatirik nagusiena. Hemen pixkana zombi gehiago ditzen joango gara, pixkana, tikitaka, aiba zombi, hei, oideketa. Joder, hola kiston hona ematea, ti. Elefante. Eta puntuak goraka doazte argi dagoen bezala, eta estrategia honek badu bere zailtasuna edo bere alegia errekargatzeko momentuan zombiak etortzen baldin badira, pixkat egin behar da oilaskoaren teknika. Beraz, hortxe, ikusi duzuen nola pasatu dugu, behatzigarren kasu honetan, egia esan behar da, mapa honetarako erabiliko ditugun bonifikazio magikoak oso ondo etortzen zaigu adibidez kalabera, egiten dugun estrategia hau oraindik eta errazagoa bihurtzen baitzagu, hemen jarri, pasilloaren atzean, beti ere gogoan hartuta ez garela granjaren edo pasillotik ateratzen bestela errespaunak gure bizkarran egingo du, eta aukerak ditugu hiltzeko. Hemen kalaberaren erabilpena nola egiten dudan, tipat, pan, erraz. Eta hortxe, armaren muniziorik gabegeltzen garenean, armaren bila joten gara, kasuetan granaz, pem, etorriko zaizkigu, ondo etorriko zaizkigu, baina hobeto etorriko zaizkigu, kasuetan, txinpantze txikiak edo monos con platillos, oa euskalonan beste, pan ibiltzen den horietako, ez? Eta hemen sorte pixkatekin, uste dut tokatzen zaitala orain hori da, RPD-a, beraz gure arma printzipala aldatzen dut, eta jarrenpeneko kajan, uste dut tokateo zitzaidala beharrezkoa dugun platillo eta bombo eta tximinoa, ez? Gero ikusiko duen bezala, failen bat egiten baldin badugu edo
tryhardek troleatzen baldin badigu, gure kasuan izango dutzela, hementxe, 14. errondan nengoen, eta estrategia berdina erabiltzen ari naiz, leheno azaldu dizuedan estrategia berdina, eta ikusiko duzue pixka bat mankeatuko dula, baina hortikan, hor, kamioiko basura bat pasatzen bat. Eta hor, bi hosti segido eta zurala, horixe. Eta kaso honetan, nola errekuperatzen gara olako liada baten ostean? Oraintxe ikusiko duzue, nola eginten dudanik normalki. Kaso honetan, granada bota eta tximinoa botatzen dut, horrek denbora justu ematen dit titana erosteko, hortxe, titana erosteko, perfecto, bari, erosi, oso no, tragito, hori da, eta orain, zombien zai egoten naiz, beste tximino bat preparatzen dut, botatzen dut, igotzen diren momentoan, eta quick revive erosiko dut, eta jarraian erosiko dut doble tiroa oso garrantzitsu bai da erronda hobetan, bestela gure armak ez dute hiltzen hosti erditik, eta hortxe, 3. tximinoa, hortxe, jak denbora eukitzeko kargatzeko, eta gure 3 perk nagusienak berriz ere berreskuratuta ditugu. Hementxe zombien atzetikan, ala nire bai, venga! Eta hortxe, 4. erronda bukaran, erosi nuen espikola. Eta honekin, orain estrategia nagusia azalduko dizuet, kasuetan 18. errondan, hori da, 18. errondan burutuko du, baina egingo dudan era honek, balio dizu 18. 19. eta 500.000. Kasu honetan dituen fala eta RPD-a, eta txinpantze guztiak, mentxe, pixka bat mankeatzen dut, baina tira, gure estrategiaren parte da zombia aldeen juntuenak etortzea, beti ere goratuz pasillotik artera gabe akatu behar direla, eta listo, hortxe, ikusten dugun bezala gure armak ja ez dute leheno bezain ondo akabatzen, eta hementxe, ingo dugu gure 8ko handi bat, ezta, 8 oso handia, mapa osoan zehar, mapa osoa aprobetxatuz. Hortxe, zombiak, ikusten ditugu zombian ondi datozten, errespaunan nun egiten duten, eta gehientsuenak etorri dira nahi genuen lekutik, alegia, granjaren barrutik etorri dira, beraz, esan nahi du ongi egin dugula, eta hementxe, granjaren barruan gaudela, azkagu zombiak hiltzea, nahiz eta beraiek kanpoan egon, errespauna gure bizkarren egingo dutela, alegia, granjaren barruan. Eta hori izan da horrenengo zatitxoa, eta orain berriro ere pasillora bueltatzen gara, errekarkatzen dugu lasai, eta hartzen dugu fala, azkarrago korrika egiteko, edo bigarren arma sekundarioa, eta hementxe, egingo dugu, leheno egin dugun bezala, 8koa, suabe, ikusi zombian hondik datozten, hortik datozte, eta ikusten bali badu zombia datozela horretikan, beste bueltatxo bat eman dugu lasai, zombiak bilduko ditugu, hori da, eta beste buelta bat emateako betari bali badugu, lase eman, seguro lantzea jolasteko. Egia esan, estrategia ez da oso azkarra, baina bere segurtasun maila oso altua du, ez bali bada inungo fallik egiten, eta hortxe, itxarreten dugu, danak elkartutzen dira, eta hortxe, taka. Hoitek zombi festi, perfecto. Eta hortxe, biderbi bat usten dugu, eta holexe. Honekin amaitzen dut bideoa, azkenengo zombiak akabatuz, eta norbaiteri ez balmedio funtzionatzen, estrategia bere bakoitzak, bere estrategia burutu berduela esaten dizuet, hau da nik erabiltzen dudana, nik jolasteko nire jolasteko renkin oso ondo dijoan estrategia da, eta hementxe. Jesus, hor hitz korapilak edea, ez? Eta hortxe, azkenengo zombitxoak akatzen ditut, baja instantanea, pim pam, eta azkenengoa, taka. Holaxe balio izan zaizulakoan, hurrengon arte, izan untxa, aio. Horiek eta, eberetzi!